Listo! Guazen lotz, korrika! Bai. Iapa! Iepa! Iapa! Iepa! Aizu, Potx, baina gaur ez algin nuen kilkerra zaindu behar. Bakarrik utzi dugu, beno, are okerrago, izazkunen zurrungak entzuten, gaixoa. No, lasai etzaio ezer gertatuko. Eta zertara etorri gara orengoan. Bai zeskunek arrazoi du. Gurekin ez dagoenean kirkir bakarrik egoten da. Bere tristuran, bere isiltasunean, bere iluntasunean. Ai, egia. Eta zer egingo du gu ez gaudenean bere egunak alaitzeko? Ba ez dakit, baina gu eskulanetan abilak garenez, laguntxo batzuk egin aldizkiogu. Ideia ona, oso ondo. Baina hazizu, ni momentutxo baten komunera joan behar naiz eta. Ba, ados lasai, ni hasiko naiz. Txarte! Animaliatxoak. Hauek hartuko ditugu. Eskulan hau egiteko lehenik materialak bildu behar ditugu. Kartoizko tutuak, pinturak, iletxodun alambreak, pintzela, errotuladoreak, guraitzeak eta zinta itxaskorra adibidez. Zuek etxean duzuen materiala erabildezakezue. Potx! Begira, hau ere eskulan egiteko erabili dezakegu. Ha! Ederki, begira material guztia prest dut. Eta otu zait, behi bat eta txita bat egin ere zakela, ze iruditzen. Ai, zeuna! Orduan hau trikua izan daiteke, horrela ez daukagu margotu beharrik. Ha! Baz gaitezen! Ados! Tere gau behar dut, pintura botatzeko! Behin materiala prest dugunean, biribilkiak pintatu edo koloretako papelarekin estaliko ditugu. Trikimailu txiki bat emango dizuet. Putz egiten badiezue, lehenago zikatuko dira, baina kontu zorabiatu gabe. Potx, zikatu dela uste duzu? Bai, zikatu da! Orain animalitxoen ezaugarriak margotzea gelditzen zaigu. Nik behiari orban beltzak margotuko dizkiot, ondo? Ados, nik txitari mokoa. Eskulanarekin jarraitzeko, hauen aurpegiak margotuko ditu. Zuek erabaki nola dauden zuen animaliatxoak. Pozik, triste, harrituta, lo, errotuladore hartu eta emaiozue bizitza zuen eskulanari. Azkenik, iletxoa jartzeko ordua da. Alambreak zati txikietan moztu eta hankak, hegalak edo adarrak itxatxiko dizkiegu biribilkiei. Behiak, adarrak, okerrak ditu. Hori da beia, hori zezena! Hai, lotx eta trikuari arantzak errotuladorez egiten badizkiogu? Ez, hauek erabiliko ditu. Arantzan, zan, arantzan, zan, triku, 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 arantzan, zan, zipolitak! Horain, izena jarri behar diegu! Bai, hori da, izena jarriko dizkiogu adibidez, honi txio jarriko diogu. Txio! Honi marru, eta honi... Arantza, arantzan, zan! Hai, arantza gustatzen zait! Bai, ziur kirkirri ere gustatzen zaizkiola. Bai, eta hemendik aurrera ez da bakarrik egongo. Ez! Ui, ate magikoa, guazen lotx! Guazen, txios! Iepa! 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 Iepa!